Gazaren prezioari muga jartzeko akordioa lortu dute Bruselarekin, Espainiak eta Portugalek. Europako batzordearekin lortutako akordioan oinarrituta, gazaren erreferentziazko prezioa megabat orduko 40 euro ingurukoa izango da, eta bataz besteko prezioa 50 eurokoa izango da, akordioa indarrean izango den 12 hilabeteetan kalkulatutu dutenez, argindarraren bataz besteko prezioa 60 eta 70 euro artean merkatu dezake neurri horrek. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Apirilak 27 ditu gaur, aste azkena da, eta arlo ekonomikoari begira hasiko dugu gaurko magazina, izan ere aipatu dugu, Bruselarekin akordioa lortu berri dutela bai Espainiak eta bai Portugalek, gazaren prezioari muga jartzeko eta aurreikusten denez horrek elektrizitatearen prezioari ere eragingo dio, neurri horrek energiaren prezioa nolabait egonkortuko duelakoan. Baita ere honek inflazioan izan dezakeen eragina di buruz galdetuko diogu Niko Kuenka ekonomialariari, hain zuzen ere pantailaren beste aldean dugulako. Eguerdion, Niko? Bai, eguerdion. Aipatu dugunez, argindarraren prezioa mugatzeko adostasun horrek inflazioan izan dezakeen eraginaren zain, dena den, oraindik ere inflazio altua hitz egin behar dugu, eurogunean hain zuzen ere azken hilabeteotan izandako inflaziorik altuena antzeman delako, eta horri egiteko Europako Banku Zentralak iragarri du utziko diola laizter uztailean, esan du, zor publikoa erostiari, eta ez hori bakarrik, interes tasak igotzeko asmoa ere baduela. Zer suposatuko du horrek? Europako Banku Zentralak esan duena izan da, uztailean bukatuko dela ezoiko aktiboen programarekin bi programa daude, ohikoa dana, eta hori ere gitzika murrizten joango da, eta gero pandemiari aurre egiteko neurrien artean, ezoiko programa ezarri izan. Oain ari gara taperik bezala ezagutzen den fase batean, hau da, estimuluak apurka kentzea, beti azaltzen duguna da, gaixo bateri ezin zaio tratamendua batean kendu. Kasu honetan Europako Banku Zentralak antzeko zehoz egin dago. Apurka, pizgarri horiek, estimulu horiek kentzen ari da, eta gero Christian Lagarde izan zuen, behin estimulu programekin bugatuta, orduan hasiko direla interesazen igoerak. Honek zer esan nahi du, honek bi ondori dauzke. Alde batetik, gobernu edo erakundei eragiten dira. Azkematean, Europak ez baditu, estatua jakitutako zorrak, zor publikoak bono horiek erosten, gatzago izango dute saltzeko eta litekena da tasak igotzea. Horrek zer esan nahi du, Espainiako estatuak edo Eusko Jaurlaritzak bere zor publikoa jaulkitzen duenean, orain arte oso interesasa merkeetan egin izan du, eta horrek alibio puntua ematen zion gobernuei. Interesasak igotzen badizkiete, gobernuak daukan zor publiko altu hori, eta gogatu behar dugu, Espainiaren kasuan, inoizko zorpetze eta zarik altuena dela, uneko barne produktu gorrinaren gainean, uneko 120, zor horren interesak ordaintzeko diru gehiago beharko duela interesak igo dizkiarako. Orduan, litekena da aurrekontua aurrekatzeko eta gogoratu behar dugu baita ere, pandemian zehar Europak nolabait esateko stand-by egoeran jarri zuela gastu araua, hau da, defizita murriztuko arau hori, stand-by egoeran jarri zuen, baina litekena da datorren urtean ostera be, Europa estutzen hastea estatuak zorra edo defizita murrizteko, beraz. Defizita murriztuko baldin bada, hau da, gastu gutxien bada, eta estatuek gainera interesei aurre egiteko diru gehiago baldin badute, litekena da datorren urtean murrizketa ikustea, edo, halako neurriak topatzea. Jaurlaritzak duela gutxi, aurreko hilabetean, 500 milioi euroko zor publikoa egin zuen, eta aurreko jaulkipena baino zer zuen garestiago izan zen. Beraz, lehenengo ondorioa da, estatuei dagokionez zer, zorra garestiago izango dela. Familiei dagokionez zer, familiei batez ere somatuko dute, euren bankuekin aritzen direnean, normalean maileguak, hipoteka maileguak Euriborrarekin lotuta daude. Euriborra dagoeneko, finantza merkatuak dagoeneko hasi ziren Europako Banku Zentralak hartuko zituen neurri horiei aurre egiten, eta dagoeneko Euriborra igo da, eta aspaldiko partez positiboan dago. Hipoteka gehiena batez ere lotuta daude urtebeteko Euriborrarekin, oain apirila bukaeran ikusiko dugu zein izan den apirilaren bataz besteko Euriborra, urteko Euriborra hori, eta litekena da, hipoteka berrikusi behar duten familiek, gareziagoa izatea, beraz, inflazio alde batetik eta gero interesak igotzen den inean, familientzako
beste koska bat gehiago, ez da beste esfortzu gehiagarri bat, eta enpresen inguruan zer esanik ez, inflazio eta saltuak baduzate, eta gainera zorrei bankuekin dauzkaten finantzaketei ordaintzeko diru gehiago beharko dute interesak egotzen zaizkielako. Beraz, eszenarioa edo agertokia ez da bereziki baikorra. Eta gainera Europako Banku Zentralak ere aipatu egin du, inflazio altu hori denboran luzatzeko arriskua badagoela, atzeraldi bat egoteko baita ere arriskua hor dagoela ohartarazi du, beraz aurreikusi daiteke prezioen gorakada honek luze irango duela? Bai, azken batean, prezioen gorakadaren lehenko zatia izan zen hornidura kateetan shock moduko bat egon zalako, ezta? Pandemia ostean mundu guztia izugarri azkar kontsumitzen hasi zen, eta merkatuak ez zeuden prest eskaria behar den bezala asetzeko. Horrek ekarri zuen lehenengo soka. Eta gero honerik gituztzaion energiaren krisia, eta gero Ukrainiako gerra, eta gainera gaur bertan jakin izan dugunez, Ukrainiako gerra ere ematen du gaizotzen hasi dela, frente berriak sartu daitezkela, mundu gerra aipatzen hasi dira, orduan honek ez dago pinta honik, bai. Ditekena da, Espainiak hartu duen, eta zueko untxe arestian sarrean, ez da, komendatu duzuen neurri horren bitartez, Espainiar Iberiar Peninsula salbuespen egoeran jarri, salbuespen iberiko izango izateke argindarraren dagokionez, horrek bai lortuko luke argindarrari dagozkion prezioak merketzea, eta ez dugu aztu behar inflazioaren zati handiena argindarrarekin edo energiarekin ez dagoela, ez da? Zematean inflazioa berbaiten dugunean, bi inflazio batzen ditugu, alde batetik inflazio normala, eta gero azpiko inflazio, hau da, energia eta argindarrak enduta dagoen inflazioa. Eta alde hori, argindarra eta energiarekin edo argindarra eta energiarik gabe, zazit puntutakoa da, beraz, litekena da, desente geizea. Iberia salbuespen hori, Portugalek eta Espainiak ado zutena urtebetekoa zen, zeraten 6 hilabeteko izango zara espero zen, eta zinean urtebeteko izango da, eta horrek bai lagunduko duela inflazioa murrizten. Bai harrik usten da, urtearen bukaeran inflazioa zertzo geiztea. Ez dugu izango uneko marreko inflazioa, baina ere inflazioa ez debakoa izango. Beraz, bai da dozen zuertan inflazio ertaineko hilabeteak. Eta testu inguru horri ere gehitu behar zaio Shangaiko portua, COVID-19 agerraldi berri baten ondorioz, hartutako neurrien ondorioz, baiara luzeak eta atzerapenak gertatzen ari direla, gogoratu dezagun munduko porturik handiena dela, beraz, pentsatzekoa da munduko ekonomian honek ere eragina izango duela aurrerantzean. Bai, hori ikusi genuen aurreko agerraldian, Txina munduko fabrika da, gaurkoz, munduko lantegia, besta bidea jartzearen, denago batuko dugu zueteko kanalean eberden barkuak hor arazo izan zuenean eta kanala blokeatu zuenean gertatu zana. Shangaiko edo Txinako porturik handiena blokeatzen baldin bada COVID-ari edo aldaera berriari aurre egiteko neurriak direla eta direla blokeatzen baldin bada ostera hartuko ginateke beste hornidura kate batean. Beraz, honek, agerian usten da mundu globalizatu honek, hain polita saldu ziguten mundu globalizatu honek arrakala asko dituela, errazo asko dituela, eta engranaje hortan aletxe bat sartzen dugunean dena gelditzen dela. Beraz, bai espero daiteke, inflazioaren urrainkera hortan, ez dara jeitziko espero genuen bezain agudo. Horregatik zen dut, jeitziko gara, ez dara egongo uneko marrekote inflaziotazetan, energiarena hor egongo balako, baina ere, oain arte ezagutu ditugun euneko bigaztiko tasa horiek ere ez dut uste erraz lortuko ditugunik. Eta ekonomiarekin lotutako beste berri bat ere, izan ere ongetorria eman behar diogu komunikabide berri bati, enpresabidea.eus ataria, hain zuzen ere sortu berri duzuena, euskera hutzean gainera, ekonomia gaiak lantzeko, zer aurkituko dugu bertan, eta zerkera eman zaituzte atari berri honen sorrera egitera? Zer topatuko dugun bertan, aktualitatea, bai enpresarekin enpresa informazio eta informazio ekonomikoa, eta euskara herrian egindakoa, euskarritik egindakoa, eta euskarrian erotua. Bi atal nagusi izango ditu, alde batetik gai propioak, hau da guk enpresabideako erredakziokok sortzen duguna, asmoa da gai sakonagoak izatea, patxada irakurtzekoak, eta euskarriarekin edutako enpresen inguruko informazioa emotea, gaur esatarako, 6G teknologia zari gara, dagoeneko batzuk ondino 5G teknologiara ez gara ez du, eta dagoeneko abian da 6G teknologietan, Euskal Herriko enpresa bat, Nafarrako enpresa bat, horren aztarnetan dago, probetan dagoelako. Historia hori kontatzen dugu, entrevista egongo dira, eta aktualitatea. Eta gero, bestalde, aktualitatea egongo da, hor laburragoak izango dira,
azken batean inflazio dela, eta olako gauzak horretak hau ez aportatzeko, esan dira, guk informazioa bilduko dugu, ez dugu hor analizi sakonek egingo, ze, inflazioa olako datuak igual nahiko agerikoak direlako, baina batez ere guk balio propio hori da, guk sortuko dugun edukin hori, ez da? Eta zergatik sortuan, ikusten genuelako, hemen Euskal Herrian aspalditik egon dela, arrakala moduko bat, ekonomia eta euskaren artean. Ematen du, euskaraz gauza askotan erabiltzen dugula, baina ekonomia ziberbaituko orduan ematen zuen, euskarak ez zuela tokirik edo zinela usartzen. Arrakala hori apurtzera dator, enpresa bidea da oso apostu esanguratzua, baliozua, eta baita eusarta ere, baina uste dugu euskara prestigiatzeko euskarak ere behar duela izan tokia ekonomiaren munduan, eta hortara gatoz. Ideia Kataluniatik dator, duela behazi urte sortu zuten bi enpresa juntzat izaneko proiektua, Euskarretik inbidia ikusten genuen hori, harremanetan egon ginen, eta zergatik Euskarrian ez. Eta hortara, egia da, bi enpresa juntzat webune horrek lidergoa lortu dela Katalunian, gura postu da hemen be Euskarrian errefente izatea. Eta hor momentuz, lantaldea sortzen ari gara, momentuz lantalde buru Pilar Katzak azitari izango denuke, bera zuzendari exekutibo izango izateke, neu izango izateke enpresabidearen zuzendaria koordinatzaia eta erreakzio buru bezala Donostiko korresponsaliatik edo Donostiko erreakziotik Maite Reizabal izango denuke. Beraz, momentuz lantaldea hor dago, lantaldea zabaltzen ari gara kazetari berriak inkorporatzeko eta purka xume azibaldin bagara ere, gorantzko jara jartzeko eta Euskal Herrian erreferente izateko enpresa eta informazio ekonomikoa euskara zorratzeko. Horixe, beraz, enpresabida.eus, atari berria, ekonomia eta finantza gaiak, euskara hutzean aurkituko dituzue bertan. Eskerrik asko Niko Cuenca, beste ben gurean izateagatik, gako guzti hauek emateagatik, eta zorionak proiektu berriagatik ere. Eskerrik asko zuei. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, aipatu beharra dago, Berangoko Alkontza Irizar enpresako langileak greba mugagabearekin jarraitzen dutela, duela ia 2 hilabete egin ziotela lanuzteari, zuzen Irizar taldeko zuzendaritzak ezarri nahi duen enplegu erregulazio espedientearen aurka. Jarrade Urreta bildu da haiekin. Berangoko Alkontza Irizar enpresako langileak greba mugabean daude. Makinak itzali zituzten beharginek eta lanuzteari ekin zioten Irizar taldeko zuzendaritzak ezarritako enplegu erregulazio espedienteren kontra. 18 behargin kaleratu asmo ditu enpresak, negoziazioek momentuz porrot egin dute, eta dagoeneko 25 behargin kanporatu ditu Irizarrek. Horietatik 22 gainera tailerrean jarruten zuten. 25 pertsonetatik dira 22 edo horrela tailerrekoa. Orduan geratuko da enpresa bat, 28 edo 29 tailer eta 40 ofizinakoa. Eta langile proportzio horrekin ezinezkoa dela produkturik ekoiztea baieztatu dute. Produkzio bat egon behar da hor produktu bat ateratzeko eta geratu den proportzioarekin tailer eta ofizinaren artean ez da modurik hor produktu bat ateratzeko. Berangoko enpresa eskualdeko lantegi handienetakoa da. Lehen barkuentzat motor eta sorgailuak egiten zituzten, baina 2013tik aurrera dena aldatu zen. Zehazki Irizarrek enpresa erosi zuenean. 11 aldaketa egin zituzten enpresaren zuzendaritzan, produkzioan, produktuen erosketan, eta horrek guztiak enpresaren gainbera eragin zuen langileen hitzetan. 2013an erosi dituzten egita, 250 pertsona ginen gutxiko da bera, eta jendea botatzen jendea. Zuzendaritzaren jarrera salatzen dute langileek, izan ere langile batzordeak hainbat proposamen eskaini dizkio zuzendaritzari. Aurre erretiroak, plan industriala, baina ez ditu onartu. Eurek ez dabela proiektu bat ekarri enpresa aurrera arteratzeko. Euren proiektu izan da jendeak entzea eta minimizatzea hor enpresaren kapazitatea aurrera eramateko. Azkenean erdietxe. Hala, enpresak beharginak kaleratzea erabaki du eta deitoratu dutenez gainera, zuzendaritza ez da gai izan aurpegia emateko eta enpresa bat kontratatu du kaleratzeak kudeatzeko. Nahi ditugu, eurekin bilerak. Eurek agertzean unbaiten emetik, edo bileraren bat gurekin ematea. 25 kaleratzeak auzitegira eraman ditu langile batzordeak eta borrokan jarraituko dutela berretze dute Alkontza enpresako grebalariek.
Birangoko herriaren babesa eskertu dute. Jaialdiak eta zozketak antolatu dituzte dirua biltzeko eta herritarren erantzuna ikaragarria izan dela nabarmendu dute. Halaber, E-Mobility enpresako beharginak ere greban daude eta indarrak batuko dituzte hiritar taldearen jarrera zalatzeko. Haiekin batu beharko gara, eta eurekin mobilizazioaren bat ere Gaude eurekin harremanetan. Eta abiadura handiko trenarekin lotuta, Zaratamo eta Bilbo arteko tunelaren obrak kudeatuko ditu Eusko Jaurlaritzak. Aurreikusitako aurrekontua horretarako 220 milioi eurokoa da, eta horietatik 2,90 eraikuntza proiektua idazteko izango dira. Eusko Jaurlaritzak aurreratuko du kopuru hori, eta obren gastuak konpensatzeko behar diren gutxitzeak egingo dira kupoaren bitartez. Iñaki Arriola, Garraio Sailburua. Jaurlaritzaren Kontseiluak argi berdea eman dio Eusko Jaurlaritzaren eta Espainiako Gobernuaren arteko hitzarmenari abiadura handiko trena Bilbora sartzeko lanez arduratzeko aukera emango diona Euskadiri. Gutxi gorabehera 6,2 kilometroko tunela da eta 220 milioi euroko aurrekontua du. Eta Eusko Jaurlaritzak bestalde nekazaritza politika bateraturako zuzeneko laguntzak iragarri ditu. Dane Arbeo. Eusko Jaurlaritzak nekazaritza politika bateratuan 2022ko emango diren zuzeneko laguntzak iragarri ditu. Ekitaldi honetako laguntzen zenbatekoa 204 milioi eurokoa izango da eta laguntza osoa nekazaritza bermatzeko Europako funtsa finantzatuko du. Hauek ondoren gobernu autonomikoaren erakunde ordaintzailearen bidez ordainduko dira. Besteak beste laguntzen helburua da belaunaldien arteko erreleboa lortzea, nekazaritza sektorea modernizatzea, elikakatean berrikuntza eta lehiakortasuna sustatzea, nekazaritzako elikagaien industria babestea eta kalitate bereizgarrien balio erantsia indartzea. Halaber, ingurumena eta paisaia naturala babestu nahi dituzte, nekazaritzako inguruan oinarrizko zerbitzuak hornitu eta nekazaritzako eta itsasertzeko inguruan lanpostuak sortu eta dibertsifikatu. Baina gogoratu eskaerak dagokion eskualdeko nekazaritza bulegoan edo legeak aurreikusitako edozein lekutan aurkeztu behar direla, eta aurkezteko epea datorren apirilaren 30an amaituko dela. Hala ere, nekazaritza eta abeltzaintzako zuzendariaren ebazpen bidez aldatu ahal izango da epea, beti ere Europar Batasunak horretarako baimena ematen badu. Hala baina laguntza eskabideak onartuko dira ezarritako epea amaitu eta hurrengo 25 egun naturaletan. Baina atzerapena 25 egun baino gehiagokoa bada eskaera onartezintza joko da. Aurretik aipatu bezala Euskal Autonomia Erkidegoko erakunde ordaintzailearen bidez egingo dira ordainketa horiek, izan ere funtsak Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu orokorretan jasotzen dira. Araudi komunitarioak eskatutako baldintzak bete ondoren erakunde ordaintzaileak laguntzen onuradunei ordainduko die. Laguntzen kudeaketa Foru Aldundiei dagokie eta horiekin sinatutako hitzarmenen arabera Foru Aldundiek sartuko diete onuradunei laguntzaren zenbatekoa. Eta arlo politikoan eguneko lerroburu nagusia da Pegasus espioitza auziarekin lotutakoa, izan ere Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak lehen aldiz aitortu du, lehen aldiz Espainiako zerbitzu sekretuen jarduera defendatu du eta adierazi du gobernuak kontu hartuko duela gai honetan. Diputatuen Kongresuan egindako kontrol saioan Gabriel Rufián, Esquerra Republikanako bozeramaileak Sánchezi galdetu dio ea bere esekutiboak Kataluniako eta Euskal Herriko ekintzaile kazetari, abokatu eta politikari independentisten espioitza kasua ikertuko duen, eta Sánchezen arabera Espainiako gobernuak gertaerak argitzeko borondatea adierazi du dagoeneko, baita elkarrizketarako eta Kataluniako krisi politikoa gainditzeko ere. Sánchezek azpimarratu duenez, CNIren ekintza guztiak legearen arabera egin dira. Así que la pregunta no es aquí si se ha espiado, si se espía o se espiará. La pregunta es si esta vez ustedes lo ordenaron. Transparencia es, por ejemplo, el haber abierto un control interno en el propio Centro Nacional de Inteligencia. Objetividad es que el Ministerio de Defensa haya dicho que sí a un examen que va a liderar el defensor del pueblo ante el Centro Nacional de Inteligencia. Pocos precedentes existen en otras democracias occidentales al respecto.
vamos a rendir cuentas, señoría. Ayer mismo, precisamente, se desbloqueó la comisión de gastos secretos precisamente para poder compartir de manera plural ante toda la Cámara esa información. Silencio, por favor. Y nos vamos a tener a la ley, señoría. Sánchezek emandako azalpen horiek ordea ez dute Gabriel Rufián konbentzitu eta bihar bozkatzekoa den krisiari aurre egiteko dekretuaren aurka bozkatzearekin mehatxatu egin du. Jon Iñarritu bere aldetik EH Bilduko Kongresuko bozeramaileak adierazi du gai honek krisi bikoitza sortzen ari duela eta gobernagarritasuna bera kolokan egon daitekeela bere ustez azken hamarkadetako eskandalu politikorik handiena den honetan. Usted sabrá que esto pone en peligro la gobernabilidad y la estabilidad. ¿Y ustedes qué han hecho? Usted el domingo proponía 4 medidas que pueden ser un paso, pero es que son completamente insuficientes. No estamos hablando de solventar o de aclarar una situación sensible en una comisión de secretos. No, estamos ante el mayor escándalo político de las últimas décadas. Nosotros no queremos que este gobierno se vaya a pique y que venga la ultraderecha, no. Pero por eso mismo, por esa misma razón, nos preocupa la situación y vemos que ustedes no están haciéndole frente como se debe, porque es incompatible ser una democracia y que se espíe a la oposición. Ustedes esto lo deben aclarar cuanto antes porque la situación apremia. Aitor Esteban, EAJko Kongresuko bozeramaileak ere hitza hartu du gaur goizean Espainiako Kongresuan, eta Espainiako gobernuari eskatu dio, batez ere, ustezko espioitzari buruzko dokumentuak desklasifikatzea alde batetik, eta baita horri buruzko ikerketa batzordea eratzea. Señora ministra, ¿qué artículo de qué ley le impide dar información sobre el uso del programa Pegasus por parte del Estado? Se lo digo porque usted así lo manifestó, y claro, si esto es así, que no lo creo, estaría aún más en unos parámetros dignos de Moscú que de Madrid y, por lo tanto, habría que cambiar la legislación. La Comisión de Gastos Reservados no va a solucionar nada. Yo estaba allí, nunca se ha contado un secreto. Nunca se ha contado un secreto. En Estados Unidos y en el Reino Unido ya estarían con una comisión de investigación. Usted nos dice que el CNI actúa bajo parámetros legales. Y claro, hay que creerle. Y hay que creerle contra toda evidencia, porque el programa Pegasus solo se vende a los Estados y porque es increíble que el juez del Tribunal Supremo autorice más de 60 escuchas individualizadamente y durante más de 3 meses. Eso no se lo traga a nadie. Pablo Iglesias, politikari ohiak ere gai honen inguruan hitz egin du publikon emititzen den La Base podcastean eta berak behintzat argi du Espainiako gobernuak hartu beharreko neurriak eskandalu honen aurrean. Si solo un Estado puede comprar este material, si efectivamente parece que podrían ser miembros de la policía patriótica que montó el PP los que podrían estar detrás del espionaje, el presidente del gobierno solo tiene una opción. Tiene que implementar una investigación interna y ejecutar una depuración inmediata de todos los miembros de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado o del CNI que eventualmente hayan participado en actividades ilegales de espionaje. Politikari euskaldun eta katalanei egindako ustezko espioitza kasu honek soka luzea ekarri du azken osteotan eta ziur asko datozen egunetan ere luze hitz egingo dela honi buruz. Gaur bertan dena den kolpez kolpe saioa izango da bueltan 11 telebistan gaueko 10:00 eta gai honi ere helduko diote. Eta politika eta memoria gaiekin jarraituta atzokoan Gernikako bombardaketaren 95. urteurrenaren oroitzapen ekitaldiak egin ziren Euskal Herrian eta gainera Espainiako gobernuak lehen aldiz gaitzetsi zuen bombardaketa, baina ez du erantzukizunik onartu. Iñigo Urkullu lehendakariak urrats modura hartu ditu Espainiako gobernuaren parte hartzea eta baita ere aitortza instituzionala, baina ohartarazi du urrats gehiago egin behar direla etorkizunean, gezurazko dago oraindik Gernikako bombardaketaren inguruan. Eta atzoko egunean ere Euskal Herriak gerrari ez lelopean dozenaka lagun bildu dira Gernikatik Ukrainara isilean gertatu diren gerrak gogoan izateko.
Oinarrian elkarrizketa, bakea, bizitza eta burujabetza jarrita Euskal Herriko hiriburuetan 100 pertsona mobilizatu dira, Euskal Herriak gerrari ez lelopean. Gernikako bombardakeraren 85. urte hurrenean eta Ukrainako gerraren harira antolatu dira elkartaratzeak. Agostu gabe izilean geratu diren Palestina, Kurdistan, Yemen edo Siria, besteak beste. Eta beste urte hurren triste bat ere gogoan, izan ere duela urte bete David Beriain eta Roberto Fraile hil zituzten Burkina Fason eskutuko ehiztari buruzko dokumental bat sortzen ari ziren bitartean. Honezkero asko izan dira jaso dituzten sariak, errekonozimenduak eta omenaldiak ere. Eta kultura alorrean agur bat euskal musikal izan ere Eskakeitan taldeak bere ibilbideari amaiera emango diola iragarri du, hori bai lehenengo amaiera tour bat egingo du. Eta gaur asteazkenero legez gogoratu hitzordua duzuela hemen, 11 telebistan Nafarreway saioarekin. Jasmin Manriren eskutik Nafarrako txokoak ezagutzen jarraituko dugu. Eta gaurkoan Berriozar bizitatuko dugu, gogoratu, arratsaldeko 8 eta 4 eta baita ere gaueko 10 zuzenean ikusteko aukera izango duzuela. Aurrerapen batekin utziko zaituztego eta laster gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Gurutze Intxaurrue izango dugu, Txernobil elkarteko voluntarioa. Orain arte. Bueno, Berriozarren, izeba hasi zen duela urte pila bat, eta niri sortu zitzaidan grin hori, ez? Sokan ibiltzeko, herrikiroletan ibiltzeko. Soka Berriozarren beti egon da oso errotua, eta orduan, erabaki nuen sartzea taldean. Gaur inoiz ez da gero, bigara zutabe bat bierro. Lau begi, lau esku, dilepo. 10 urtetik ona estudio pila bat sortu dira. Bai, lehen igual betianik Aldezarren izan dira estudioak, 3-4 zeuden, eta gero horretik pasa ziren igual 10 bat izatera, oso ezberdinetan, eta baina orain 50 inguru daude Iruña herrian. Orain bat gara.
zure estudioa, hemen ikusten dugu pintxatzen duzula, viniloak hemen dituzu. Viniloak hemen, bai, musika beltza eta elektronikoa. Vale. Eta jazz, musika funk, afrobeat, eta Fela Kuti, por ejemplo. Denetarik, dago denetarik. Baina, zu zer zara artista bat, ez soilik musika, dantza ere, bai? Bai. Dantza, kontatu pixkat dantza ere, listo. Gaur kantuan nauzu, orain bakara. Biak kantatu ezin, gaur kantuan nauzu. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Gurutze Intxaurbe, bera da Txernobil elkarteko voluntarioa, eguerdion eta ongitorria Amaika telebistara. Txernobil elkarteak antolatu berri ditu autobus batzuk, bertatik Txernobileko aurrak eta familiak ekartzeko, baina zailtasunak izan dituzue, ezta? Izan ere duela 2 hilabete hasi zen Ukrainako inbasioa, baina duela 2 aste heldu zen lehen autobus hori. Nolako izaten ari da prozesua? Bueno, eske oraindik direla 2 astera arte ez dugu eduki informaziorik. Badakizue zelan hasi zenean inbasioa, tropak sartu ziren Bielorrusiatik eta gure herriak edo gure umeak daude Txernobil eta Kieven artean. Orduan, komunikazio guztiak apurtu egin ziren eta ez dugu eduki, ez da notiziarik, ez da komunikaziorik, ez da esebez. Orduan, oso zaila izan da, telebistan ikusten ziren herri batzuk, baina gure herriak ez. Ezer jakin gabe egon gara eta oso zaila izan da hortik. Dena den badirudi egoera aldatu dela, ez? Azkenean lortu duzue kontaktuan izatea, jende bat ona ekartzen laguntzea, ez? Azkenean nolabaiteko aldaketak ez somatu dituzue orduan azken egunetan? Azken egunetan tropak alde egin dute, ez leku guztietan, baina askotan bai, komunikazioak hasi dira konpontzen, eta orduan hasi gara harremanatan eta hitz egiten gure umekaz, eta ja hor hasi gara jakiten nortzuk nahi zituen etorri, nortzuk ez, non dauezen, nola dauden. Guk euki genduen lehenengo albistea esaterako moduan izan zen Mikel Aiestaran kasetaria heldu zenean araino, eta ikusi genuenean telebistan gure ume bat hitz egiten eta zelan jozion atea eta zazion kaizo zelan zaude, gutzako izan zen hori, atea zabalkera. Hortik aurrera, eukidugu suerte pizka bat tropak alde egin dute edo hasi dira mogitan, eta hori momentu izan da guk aprobetsatu egin duguna hasteko mogitan. Hemen soilik ez, Euskal Herrian soilik ez, Polonia aldean ere badituzue voluntarioak, ezta? Bai, oraintxe bertan daudean voluntario batzuk, eta gero dekogu beste elkarte bat, Galdakoko voluntarioen gizarte elkartea, harremanatan gaude haiekin, eta haiekan daude Polonian, hasieratik, eta haiekaz harremanak hasi gara eta lagundu gara elkarrekin pilo bat. Eta nola da prozesua beraz bertatik ihes egin nahi duten edo Euskal Herrira etorri nahi duten aurre eta familiak ekartzeko prozesu hori, bide hori nolakoa da? Lehenengo eta behin jakin behar duguna da nortzuk nahi dituzte etorri, edanak ez duten nahi etorri, situazioa oso garrantzitsua da, oso zaila da haientzako, eta batzuk ez dituzten nahi etorri, ez eitzi behar dutean, gurasoek, familiak, baina beste batzuk ikusten duten nola hemen daukate aukera bat. Orduan, gukandeko guz voluntarioa beti eukidugu zena, orain darama guz 27 urte lan egitenan, eta gukandeko gu jentea. Orduan, zer egiten dugu, familiak ipini dira kontaktun horre voluntarioakaz, hasi da komunikazioa, guk dekogu presan jenteke orain arte izin dago egin ezebez, baina orain bai, bakotxekaz, ez dakiz gure familiak, askok ez dituzte ez da kotxerik, ez da moduri mogitako berez. Orduan, hasi gara hitz egiten, goaz, erritik batzen talde txikitsuak, normalean familiak, esatzen diogu, zeintzu direzen bideo berenak, ez? Non ez daude tropak, non dauz minak, non dago zubia apurtutan, nondik aldiratera, eta eramaten duguz Kiefer arte. Gero hor Kieferean, elkartzen dira batzuk, eta doaz Polonia daño. Eta gero Poloniara heltzen direzenean, Galdakako elkartekin, haiek daude gu baino asko zoituratuta hone gauzetarako. Haiek beti euki dute transitoa
dauezen refugiantzako, danatarako, kaminoak zabaldute, bideak zabalduta, eta esperientzia, gu baino esperientzia askoz horre gauzak egiteko. Aipatu duzu informazioa luzatzen diezuela, ez? Zein izan daitekeen bide seguruena. Zen ere, pentsatzekoa da korridori humanitarioek utz egiten ari direla? Bueno, da desastre bat, ez dago korredore humanitariorik. Esaten dute bier egongo dala bat, ez dago esebez. Egiten duguna da aprobetsatu, ez dago ezen ikusten tropak momentu horretan irten. Hori da kaminoa dekoguna bakarrik egiteko. Eta heldu direnekin kontaktuan zaudete, zen nolako harrera egin diegu hemen Euskal Herrian, nola daude? Bueno, gehienak oso pozik daude, hemen daukate egoera bat urtetako, ez? Bueno, ezagutzen gara, guk ezagutzen gara, gure umek datoz urtero. Orduan, zelan dauz? Ondo, normalean, non dauz? Familiekaz, normalean. Dago kasuran bat ere, igual famili batek alduela alokatu alboko pisuran bat, eta familia handia bada bara sartu dituzte. Gaude egunero eskailerak igoten eta saltoak iten eta ikusten nola aldugun konpondu arazo hau. Guretzako, aste bi izen dira bakarriko kidugu zena aurreatzeko situazioa. Dena dene, psikologikoki igerriko da, ez? Naiz eta pozik egon ona heldu direlako. Bai, oso jota daude, utzi dutean etxea. Batzuk geratu dira etxe begade. Han geratu dira bere anaia, bere gurasoak, bueno, desastre bat. Bakarra daukatena, hemen aldutela aiztu momentuz txikiak, sobre todo gurasoekin, amakaz eta mamakaz eta horrekaz, bueno, baina gurasoa, por lo menos hemen, azten dira egunero bere bizitzera maiten eta iztu iten dute pizka bat hango egoera. Atzokoan beste urte hurren bat ere gogora ekarri beharrekoa, 36 urte, Txernobilgo istripu nuklearretik, ez? Bertan hondamendia izan zena, mundu osoan zehar ere ezaguna, radiaziorik handiena duen tokia da oraindik orain Txernobil, beraz pentsatzekoa da, ez? Ume eta pertsona hauek are zaurgarriagoak ere direla. Bai, nik uste do baietz, badakiguk oraindik errazioa dagola, eta gero gertatu da beste gauza bat. Hasi dira mogitan lurrak, ez? Trintxerak egiten, bombardeoak egiten, eta esaten dute erradiozioa hori igo egin dela. Bueno, hori alde batetik. Gero, etorten ziren urtero udatan, etorri zan COVID-a bere, geratu zirenan etorri barik. Orain hau, eta oingoa da, mina gehiago egiten deuna, ez? Gerra bat badakigu zer daukagu. Eta telebistan ikusi dugu butza, danak ikusi dugu zelako irudiak egon dira, baina butza moduan herri asko daude. Eta ondino gauza asko ikusiko ditugu. Aipatu duzu 25 urte baino gehiago daramatzazuela lanean bertakoekin, Txernobil inguruko familia eta aurrekin, Euskal Herriarekin lotura zuzena dute haiek, baina hemen ere horiekin, ezta? Euskal familiek nola bizi dute gertatzen ari den guztia? Bueno, zu pentsaizuk guk ekartzen dugunen etxera ume bat, ume horrek aldu euki 6 urte, 8 urte, eta dator urtero. Osea, guk ikusten dugu zelan nagusitzen dan urtero ume hori. Zoaz ezagutzen umea, ezagutzen dozu bere bizi modura, ezagutzen dozu bere familia hitz egiten dizun gauzan buruz. Zer gertatzen da? Binkul hori sortzen dena da oso handia. Ez da bakarrik datorren ume bat egun batzutan, ez, dator urten. Gero etorriko da gabonetan berriro ikusten diozu. Gero eta, askok esaten dute Euskadiko ama eta Euskadiko aita. Nik esaten dut, nire esan ama, ez esan nire zen arroi aita, guk ez gara ama eta aita, handeko zu ez ama eta aita, ez? Baina hori binkul hori sortzen dana, estua da, orduan zer gertatzen da, zuk dekozu, entzuten dozu edo ikusten dozu telebistan irudi batzuk, baina zuk dekozu aurpegi bat, dekozu pertsona bat, keia dekozu zein dan bere izena, bere aurpegia, ez dakizuna ezer, gaur egun ondino gaude familia pilo bat, ez dakiguna ezer haien buruz. Ondino ez dakigu badaude bizirik, ondo badaude, zelan daude, nola daude, eta hori oso gogorra da.
Informazio falta hori, jakinda gerra bat bizitzen ari direla, ez? Ez jakitea ez zer, ziurgabetasun oso handia da hori. Hori da. Eta, bueno, orain hasi gara pizkanaka gudeko talde bat elkarrekin familia guztien artean eta egunero hasi gara hasieratik. Nik ez dakit noren, ez dakit, eta orain hasten zara ikusten mezuak, gehitu dit bika, gehitu dit ez dakit nor, bizirik daude ondo jo, eta azkenean elkarte guztia egiten gara familia handi bat, ezagutzen gara oso ondo, eta, bueno, sostengoa ematen diezuela bata besteari eta babesgune bat ere badela behintzat. Hori da. Aipatu duzu ez, hona etortzen ari diren Txernobilgo haur eta familia gehienak familiekin gelditzen direla, baina bada kasurik hori gertatzen ez dela, nora doaz orduan? Bueno, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak prestatu dute lekuak haiek biltzeko eta batzeko. Zer gertatzen da? Igual dator, ez dakit, pentsaizu nire familiako neskato bat, baina horren neskatorrek ekatzen dau. Lehenguzun bi, bere ama, bere amoma, niretzean ez dira kabitan, edo nik ez dekot lekua niretzean eukiteko. Eta beste aldetik, ez duguz nahi banatu. Haientzako, ezagutzen duguta guztia, baina lanta guzti zeurentzako da oso saia momentu honetan ez egotea elkarrekin. Orduan daude lekuak eta Eusko Jaurlaritzak ematen digu lekuak egotzeko denak bilatuta, bilduta, eta zer egiten dugu familiak orduan, egunero gara bere apoioa, ez? Osea, guk arduratzen gara. Ia zelan daude papelak, ia lortu badozu enpadrenamentua, gaur jongo gara eskolara ikusten, edo gaur arrastin geratuko gara kafe bat hartzeko, edo, hori da egiten duguna. Eta Eusko Jaurlaritzak jarritako baliabideak beraz, nola baloratzen dituzuen? Nahikoak izaten ari dira? Bueno, nahikoak, inoiz ez dira nahikoa, baina oso pozik gaude, guk hasieratik gaude harremanatan Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiaz, bete inberdugu papel pilo bat ekarteko umeak. Guk ekartuko zena dira umeak, ez dira ez da kotxe bat, ez da altzariak, dira umeak. Eta horre gauzak oso ondo egin behar da. Osea, etorten direzen nuna, euki behar dute errefugiatuen abizena. Zetarako, aukiteko gero aukerak osakidetzara joateko, eskolara joateko, eta bar. Zer gertatzen da, gaur egun, imigranteren kompetentzia Espainiakoa da, guk ondino ez dekogu. Baina Eusko Jaurlaritzan bai daukate departamentuak imigraziona, eta horrek ipini dira, katea osoa ipini da martxan, eta oso posi gaude eskatan gehiago, inoiz ez da nahiko, eta momentu honetan dekogun arazo handienak badakit konpontzen ari direla da enpadronamentu asuntoa. Segaitik, ze voluntario asko egon dira, ze gertatu da, etorri da jente pilo bat, esaten da moduan edozein moduran. Zer gertatzen da, kolapsatu inda dana, horre gauzak egin behar dira ondo, pertsonak dira, eta guk garantizen behar dugu hemen egongo direla ondo eta gu bezala, horre papela ditu eta gauzak ditu, eta hori betein behar da, eta egin behar da, eta baimenak uki behar dituzuz dana ondo lotuta, ez zuk ematen duzu zure etxean egongo dala hori ume ondo. Zer gertatu da, nazta indira guztiak. Papelak ondo egiten dituztenak eta etorri direna edozein modutara, lehenengo egin berzana da irten handik, orduan hori kolasa egin da pizka bat. Orduan, hor gaude saiatzen, eta ni badakit Eusko Jaurlaritzan bere saiatzen ari direla, Cruz Roja bere sartuta dago erditik, orduan, lanean gabiltza, eta harremanatan. Eta eskolaratzeko prozesua nolako izaten ari da? Parkatu? Eskolaratzeko prozesua? Heltzen dira herri batera. Herri horretan, zuk badekozu dana lotuta, udaletxean jakiten dute nola daude ume bat, edo bi, edo zeintzu dago esen orduan. Hitz egiten da eskolatan, berbaiten da non aldira sartu egiten dira, gero Eusko Jaurlaritzatik ere habilitatu dute psikologoen talde bat, banatu egiten dira eta gainera daude 4 edo 5 psikologoa Ukraina dakitela, eta orduan, horrela gozitz egiten, horrela daude sartzen eskoletan, horrela hasten dira, ondo,
ondo. Aipatu duzu ere, ez, itzultzaileak daudela, ez, beraien ama hizkuntzan hitz egin ahal izateko, momentu latz hauetan oso garrantzitsua izango da hori haientzat, ez da? Baina Ze psikologiko buruz, orain arte guk ekar dugu zumeak, ez ekitela esan, eta ez dakizu nola ikasten dute, ze harin, zelan moldatzen dira, eta horretik nozu, eskolan azten bada, eta ez bada hitz egiten, kanponduko dira, azten dira, txikitzu dira, baina azten garen ja psikologoa behartzen eta ja gauzak egin behar dira pizka bat hobeto. Eta orduan behar dugu hor batan bat dakidan hizkuntza eta, bueno. Dena den, ona udatan etorri diren askok eta askok badakite euskaraz eta oso ondo gainera. Euskaraz erderaz dakite dana, nanatari dakite, zehartzen dute oso harin. Haientzako izan dira beti oporra batzun moduan, ia ber orain segertatzen den. Noiz arte aurre ikusten da hemen geratu daitezkela? Esan dute hasieran aldirelagon urte 2 edo 3. Ez dakit igual abertzelan jongo diren gauzak, baina, ni pentsetan dut, ez dakigu hemendik aurrera batan baten nahiko badau itzuli berriroara, anzerdeko itzultzeko, batzuk ez daukate ez da etxerik, ez da zer, bombardeatuta dago dana. Lanik ez da etxeaz, ez dinozu, horrek urten artean lortzen badute, amen, zer egin, papelak ipini ondo, eta hasi lanean amen, Bien bitartean baita ere hasi duzu dohaintzak biltzeko kanpaina bat, Ukrainean dauden familiak laguntzeko, ez da? Zer moduz doa? Doa, beti behar da gehiago, lehen esan duen moduan, hasieran dirudik dana gure dugu lagundu, danak egiten dugu gauzak, baina gero otxitu iten dira gauzak, ez? Eta guk gaudena egiten, parte hartzen gauza guztietan, karrera batean, liburu bat ateratzen dana leku guztietan, baina badeko gu ere konturen zenbaki bat hor biltzen dugun lekuan dirua, zetarako gure eguneroko gauza behar dugu zenerako. Adibidez, autobusea prestatzen, taxiak ordaintzen, gero hango jente lotu dana janaria eramaten, dekoguz ere supermerkatu batzuak ezagunak, bidaltzen dioguna dirua, eta gero haiek bidaltzen dute etxetik etxe, janaria behar dena, horre gauzak. Beraz, zuen lana guztiz aldatu da ala beharrez, azken urteetan? Momentuz egin behar duguna da hau atera aurreantza, ekarri nahi dituzten guztiari eta han geratzen direnari lagundu aldugun moduan, baina gure sistema oraintxe bertan hankaz gora dago. Autobus gehiago etorriko direla aurreikusten duzue? Etorri dira 4 autobusa ja, eta 5. autobusa prestatzen dago. Martxartuta beraz. Terrible, guretzako, terrible. Eta elkartarekin, Txernobil elkartarekin bat egin nahi duenari, zer esango zenioke, zein aukera ditu? Lehenengo eta behin esan, gu gaitzen garela Asociación Txernobil elkartea, daramaguzela 27 urte honeaz asuntoaz, ez garela berriak, gero sare sozialetan dekozue informazio guztia, hor dekozue elkarteren zenbakia, ze gauzak egiten dugu, nola egiten dugu, hor dago konturen zenbakia ere norbaitzek nahi badau lagundu, ze adibidez, lehengo aldin gehitu zidan nik erandiokona, gehitu zidan erandioko alkateak, eta esan zidan, gure dugu lagundu, nola lagundu aldagu. Badinot, oraintze bertan, laguntza humanitarioa ja heldu da, ja eraman dugu zerropa, janariak eta horre gauza guztia daude, almazenak beterik, ze laguntza asko uki dugu Euskadi osoan. Zer behar dugu orain, kontu korronteak bete, ordaindu behar dugu autobusak, badakizu ezelan dago gasoilen asuntoa, ekartea handikon autobusa bat oso garestia da. Horre gauza bete behar dugu, eta norbaite gure badago ezagutu, sare sozialetan dekozue hor Asociación Txernobil elkartea, eta hor dekozue datu guztiak. Gurutze Intzarbe Txernobil elkarteko voluntarioa, mila ezkerren gaurkoan Hamaika telebistara gerturatzeagatik eta errealitate honi buruz hitz egiteagatik. Eskerrik asko zuei, guretzako hau be laguntza bat da, ahotsa ematen diguzue eta horrela
jarraitu dezakegu lan egitean. Eskerrik asko. Hurrengo arte. Eta solasaldiari egingo diogu jarraian, tarte baten ondoren, gaurkoan Alaitz Argandoña eta Jose Becerra izango ditugu gurean, orain arte. Karrikiri da tresna bat. Euskaraz Iruñean bizi nahi duen ametsari talde batek sortu zuen elkarte bat, eta horren bidez era berean baliabideak, beste tresna batzuk sortu dituena, ala denda hau, zerbitzuak eta bar luze bat. Hau sortzen da batez ere, nolabait nahasten direnean burua eta bihotza, ezta? 80. hamarkadaren amaieran, gutxi gorabehera, eta eskuak, bihotza, burua eta eskua, esan dut honekin. Batetik nahasten da, jende batek bizi zuen, euskaraz bizi zuen jende baten ezintasuna, ordu arteko dinamika batzuen pean, nolabait esateko, hori da bihotza, intuizio batzukola ezin zutela beti bizi, ez zutela bizi nahi, eta bestetik burua, teoria. Agertu zen Txepetxen teoria, 87an idatzitako tesia, eta joan zen zabaltzen, eta orduan biak uztartuta, bihotza eta burua, bada nola jarri martxan, eskuak, orduan hiru elementu hauekin jarri zen martxan. Hau kokatzen da, eta gaur zehazki behatut, 2026ko ekainaren 3an erregistratu zen elkarte bezala. Ezen bapatean sortu, baizik, izan zuen lanketa potente ba, jende asko egon zen, buru belarri, pentsatzen, eta garai hortakoa dira ere, Euskal Herrian eman ziren beste esperientzia batzuk, hemen hurbilago Atarrabian Karrikaluze, edo Bilboko kafeantzokean inguruan, sortutako olatu hori, Gaur egun Karrikirik duen helburua nik uste dela pixka bat zabaltzea, Jonek esan duen arlo hoiei tiraka, are eskaintza zabalagoa eskaintzea eta are jende gehiago involukratzea igual proiektu honetan, Adibidez, orain 25 urteen karira edo esperimentatu da nanoantzerkiaro txiki batekin, igual hemen ohituak gaude gehiago ikustera orain arte liburu aurkezpenak, komiki aurkezpenak edo poesiaren inguruko, duela gutxi poesiaren nazioarteko eguna izan zen eta poesiari lotutako kontuak, baina antzerkiarekin ere beste saiakeratxo bat, orduan pixka bat helburua bada bai are gehiago euskalduntzen jarraitza eta nahiz eta xumetasunetik abiatu azkenean jende gehiagoren gana iristea eta poliki-poliki sarea handitzen joatea, Eta Iruñerriko sortzaile eta euskal jendeari ere erakustea badagoela aukera euskaraz sortzeko, badagoela jendea interes handi batekin euskaraz gauzak kontsumitzeko, edo zer dela ere, Jonek esan bezala zerbitzuak, edo beharrak, edo aisialdia, kultura, eta zabaltzen joatea hori, Eskerrak bideari da eskerrak. Beratera dugu, pixka bat txuleta txikitxo bat, Adibidez, hasten gara nazioarteko poesia eguna izan genuen eta horrekin pare bat ekitaldi izan genituen. Eta gero orain hasi berri dugu aurreko astean esperimentu moduko hau nanoantzerkiaroa edo deitu dioguna. Eta hemen Iruñerriko edo Hurbileko euskal aktoreei lekutxo bat egiteko asmotan eta pixkat ikusteko nola zeharrera izango zuen eta aurreko astean hasi ginen ostegunetan Xabier Artidarekin, aste honetan Kepa Errasti izango dugu gurean ostegunean, hurrengoan Grazi San Martin eta bukatzeko Kaktus antzerkia, baina hori Laban izango da. Eta pixka bat nanoantzerkiaro hau amaitutzat emango dugu.
Eta gero oroar, hitzaldi, errezitaldi eta kontzertu sail bat izango dugu. Horrela, nazioarteko liburu eguna ospatuko da ere apirilako 23an, orduan horre Gaztelu plazako azokan egongo gara. Eta bestalde, hainbat aurkezpen ez, komiki, liburu eta abarrenak, ezta? Gero, egile berriendako literatur lehiaketa, aurtengo lehiaketaren liburuen aurkezpena ere egingo dugu hemen, haiei ere leku bat emateko, edo azkenean hemengoak direlako sortzaile horiek eta merezi duelako haien izenak ere entzunak izatea eta haiei ere leku bat ematea. Eta gero adibidez, nomadak gaitun emakume sortzaileen azoka bat antolatuko dugu Dinagu Laba eta Geltokirekin elkarlanean, apirilaren 30ean, larunbatarekin. Eta beste hainbat gauza ez, esan bezala Anariren kontzertua, maiatzean, ondoren edo nahiko jarraian Olatu Arteko Txaluparraroa deitzen zaion ikuskizun musikatu eta poesia errezitaldia, Ines Osinaga eta Joseba Sarrien diren eskutik. Eta azkenik Amaren Alabaken kontzertua dauzkagu, ez, adibidez maiatzen, ez. Pixka bat hori, gauzak alternatuz edo, agenda polit bat sortzen edo saiatu gara. Oso pozik gaude. Jendetsuak ari dira izaten, eta klima, temperatura ona. Jendea gogoz dago, eta aktiboki ari da parte hartzen, bai. Hau dena, gauzatu ahal izan da, batez ere, esan duguna, ez? Oinarri potente bai jarri zelako, bere hasieran, ez? Karriki zainez, ez? Gero bidea ere osongi markatu da, eta gero, hau dena gauzatu ahal izateko ere, konplizitate asko ditu. Bakarrik ere ezin da, ez ulertu behar da ere, gure alea jartzen dugu, baina, handi batean ere izan dugu, nahi dugu, ez dakit, bidaide, bidelagun, katalizatzaile, enlaze, deitu nahi dena, ez? Eta agenda zabal hau lortu da ere lagun guzti hori esker. 25 urte eta baina egia da ez gustatzen omenaldiak egitea, baina egia da hemen sortzaileei eta egon direnei errekonozimendu bat egin behar zaiela, ez? Izenak esatea ez da arriskutsua delako, ez totorezen igual baten bat azten zaizu, ez? Egindako lan handia da, garai zailenetan, ilunetan, bere alazten dira, baina garai beltzak izan dira, eta eustea nahiko lan izan da, eta artefakto tresna potente bat utzi digute, eta, generazio belaunaldi berrien erantzukizuna da, hau, berriz hartu, eraman eta zabaldu, ez? Baina esan duzu bezala, nik uste dut lan zaiena edo eginda dagoela eta hori eskertzekoa dela hemen hasieratik egon direnei, ez? Eta bai gorriak eta beltzak ikusi dituzte eta orain honek martxa dauka haiei esker. Bai, argi eta garbi. Jarrai dezala urte luzez garriturik eta esker. Eskerrik asko. Bi esker zuri. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin.
Eta egunero legez, solasaldiarik ingo diogu gaur ere, eta horretarako gaurko solaskideak ditugu, alde batetik Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta bestetik Joserra Becerra, eguerdion. Eguerdion, kaixo. Ekonomia gaiei helduko diegu, lehenik eta behin, argindarraren prezioa mugatzeko adostasun bat lortu dutelako bai Espainiako gobernuak eta baita ere Portugaleko gobernuak Bruselarekin, gazaren gehiagizko prezioari muga jarriz, eta horren ondorioz, aurreikusten dute argindarraren bataz besteko prezioa 60 eta 70 euro bitartean merketu daitekeela, gero ere inflazioari eragin diezaioke horri nolabait ikusiko da dena den, baina nola ikusten duzue hartu den erabaki hau, eta espero zena, luze espero zena, nola ikusten duzue hartutako erabakia? Ni printzipioz esateko pasekoaten proposamena izateko 30 eurokoa, eta azkenean izango da iaia bikoitza, eta orduan pentsatzen dut ez direla oso negoziatzaile honak. Hori alde batetik, beste aldetik izango den urte baterako besterik ez, gero zer, beti esaten duguna, neurriak hartzen dira, baina ez dira epe luzerako neurriak, baizik eta epe motzeako neurriak. Beste alde batetik esatea, azken finean, prezio izango da berdina guztiontzat, eta nik uste dut izan beharko zala proporzionala rentaren arabera, ez da gauza bera, familia batek hori erabiltzen duena, edo aberatz batek erabiltzen duena, dinot, nik uste dut hori kontutan eduki behar zuela. Eta gero betikoa, nik uste dut epe motzeko neurria denez, beste salto bat egin beharko genukela, eta apostatzea edo apostua egitea, hori, transizio ekologikoari dagokionez pausoak emateko, eta hori izan beharko dela bidea, eta ezain beste epe motzeko neurriak hartzea. Dena den, lagungarri izango dela. Lagungarri eta interesgarri ze azken finean lortu dutena da urtebeterako akordioa, eta hori da interesgarriena, ze datorren neguan ez dugu aurtengoan bizi duguna biziko, ezta. Baina niretzat deigarriena da akordio honekin Europar batzordeak onartu duela izatez merkatua ez dela tresna egokiena prezioak finkatzeko, eta azken finean erregulazioa behar dela, eta ez merkatua soilik ustea, merkatuan bertan prezioak neurtzeko, ezta. Orduan, ikuspuntu horretatik oso interesgarria da pentsatzea gobernuek eta instituzioek eta administrazioek badutela paper bat prezioen azken muturra ezartzeko, eta ikuspuntu horretatik precedente bat da, eta ikuspuntu horretatik nik interesgarri ikusten dut. Aurrera pauso bat izan daitekela beraz, aurrerantzean hartu daitezkeen beste adostasunekin, ez? Dena den zuk esan duzu tirita bat izango dela, ez? Eta errora ez dela joaten neurri hau. Elektrizitatearen prezioa gero zer gertatuko da, ez? Nik uste dudana da hori, azken finean, badauz gauza batzuk badira oso beharrezkoak, bai etxebizitza, bai energia, bai hainbat kontu, eta horrekin ezin duzu negozio bat egin orduan. Bai, onurak murriztu beharko dira, enpresen onurak murriztu behar dira, prezioak murriztu behar dira, baina nik uste dute hori, zuk esan duzuna, interbentzioa beharrezkoa dela, ze azken finean eskubide bat izan beharko dela, eta ez negoziatzeko tresna. Horregatik esaten dudana da, epe luzerako, hainbat aldiz ipini dugu mahai gainean, badauzela beste motatako tresnak, igual enpresa publiko bat hartzea, baina horrek supasatuko luke, hori, ate birakariak amaitzea, eta hainbat etekinaekin amaitzeko formulo bat, eta ez dakit jendea prest dagoela, eta gero, askotan komentatu duguna baita ere, kontsumo eredu aldatu behar dugula, ze azken finean energia ez da egongo guztientzako eta nahi dugun moduan erabiltzeko. Konturatu badira, merkatuen tresnak enpresen mesederako direla eta ez jendearen mesederako, horrekin nahiko, baina argi eta garbi dago eta askotan esan dugu, energiaren prezioak jaisteko, energia berriztagarri gehiago behar ditugula, energia aurreztu behar dugula, eta energia jendearen esku egon behar dela, eta ez enpresa erraldoi horien esku, ze azken finean haiek dira merkatua mugiarazten dutenak.
Eta azken, gainera ikusi dugu ez, zenolako eragina izan duen argindarraren eta elektrizitatearen, energiaren prezioaren igoera mugagabe hauek, gero beste lako prezioetan ere, ez? Inflazioak goraka egin du, eurogunean inoiz izan den inflaziorik altuena dago, Euskal Herrian 10% ingurukoa da, oso altua da inflazio hori, ez dakigu noiz arte egongo den hain altu ez, baina dena den Europako Banku Zentralak dagoeneko iragarri du uztaila partean estatuen zor publikoa erosteari utziko diola eta interestazak igoko dituela eta horrek zer suposatuko duen hori aztertu du Niko Kuenka ekonomialariak, berarekin izan gara duela gutxi. Alde batetik, gobernuei edo erakundei eragiten dira. Azken batean, Europak ez baditu estatu hauek jakitutako zor publikoak bono horiek erosten, gatzago izango dute saltzeko eta litekena da tasak igotzea. Horrek zer esan nahi du, Espainiako estatuak edo Eusko Jaurlaritzak bere zor publikoa jaulkitzen duenean, orain arte oso interesa merkeetan egin izan du, eta horrek alibio puntua ematen zion gobernuei. Interesasak igotzen badizkiete, gobernuak daukan zor publiko altu hori, eta gogatu behar dugu, Espainiaren kasuan, inoizko zorpetze eta zarik altuena dela, barne produktu gorriñaren gainean, 120, zor horren interesak ordaintzeko diru gehiago beharko duela, interesak ego dizkiarako. Horixe da testu ingurua, murrizketak etor daitezkela datorren hilabeteotan ere, beraz nola ikusten duzu herritarren poltsikoa, ez? Badago dagoeneko ukituta, baina datozen hilabeteotan etorkizuna ez dirudi hobea izango denik, nola ikusten duzue? Nik uste dut, ez badugu aldatzen ekonomia eredua, ez goaz inoraz, azken finean saiatzen ari gara hau luzatzen, ez? Zuk komentatu duzuna, ikusten da ez duela gehiagorik ematen, eta ez badugu aldatzen ikusten dut azkenean pairatuko dutenak izango dira ahulenak. Gizarteen pertsona ahulenak. Bai, eta zuka izan duzuna, nik uste da luzatu aldala nahikotxo, gaina luzatzen ari da, da ikusten dugu erosketak egitea eta soramena batzuetan, ez daudelako gauzak baizik eta zenolako prezio egoerak egon diren, eta gero murrizketak, azken finean, gobernuek edo instituzioek ez badaukate dirurik, inbertsio gutxiago egongo dira, eta nik uste dut orain bada garaia inbertitzeko, eta nik uste dut hortik egon barko dela aldaketa, eta ez guztiz kontrakoa, ez? Ekonomia arloan aurrerantzean bi faktore egongo dira, eta biak izango dira kaltegarri guretzat. Alde batetik, geure zuk esan duzun moduan, geure eredu ekonomikoaren oinarria da energia. Eta energia garestia, orduan prezio garestiak. Hori dudarik gabe eta geure poltsikoaren kalterako. Bigarrena, Europako Banku Zentralak gobernuei ez badie erosten bere zorra, horrek izango da euren gastu publikoaren kalterako. Eta erabaikitzekotan, gobernu gehienetan, inbertsioak ala gastu publikoa murriztuko dutena izango da gastu publikoa. Eta gastu publikoa normalean da ahulenen zailtasunak konpontzeko. Aurrekariak egon badaude, beste krisietan horrela gertatu da, beraz ez litzateke arraroa. Oso interesgarria izango litzateke ezertarako balio ez duten inbertsioak alboratzea eta gastu publikoa areagotzea, baina hori ez da gertatuko normalean etorkizunean. Lehentasunak beti daukate besteak, ez? Besteek beti markatzen dute, gainera nik uste dut agendan ikusten dugula, oraindik agertzen dira esaten proiektu berriak etorriko direla, ez dakiz eta aurreikusita, nik uste dut aurreikusita eduki beharko zuten, nik uste dut zuk esaten duzuna gastu publikoan sartu behar dela diru guztia, zaintan, osasungintzan eta gizartekintzan. Testu inguru honetan etorriko da igandean maiatzaren lehena, langileen nazioarteko eguna. Zeintzuk uste duzu izan beharko liratekela egun honetan aldarrikapen nagusiak? Aldarrikapenak betikoak izan behar dira, eta testu inguru honetan soldaten kontua eta prezioen kontua erdian egon beharko da.
kontua da ez dagoela irtenbide errezarik hori konpontzeko, eta nahiz eta soldaten igoera aldarrikatzea, soldaten igoerak esan nahi du enpresariek euren produktuak garestituko dituztela, eta inflazioaren mugimendua etengabekoa izango da gora. Orduan, ez du inolako irtenbide errezik, baina hori aldarrikatu behar da. Jendearen eta langileen eskubideak ez direla enpresen interesen atzetik geratu behar, baizik eta aurretik, ez da. Gaina nik uste dut paretu izan ditugula hainbat kasu, erte kontua horre eukidugu orain dela oso gitxi, orain energiaren falta dela eta enpresa asko itxi dut eta jendea kaleratua izan da, nik uste dut inoiz baino gehiago atera behar dela kalera, hori aldarrikatzeko, gaina ikusten dugu hainbat arlotan jendea dago topera, dinot osasun gintzan jendea esateko topera dagoela, zaintzan topera dagoela, nik uste dut hori, lan baldintzak hobetu behar dugula aurrera ateratzeko eta batez ere olako krisialdi batean. Krisialdia aipatu duzue, herritarren poltsikoa aukituta dagoela, batez ere gazteena ere, gazteen testuingurua beti delako txarragoa ez, eta testuinguru honetan gazteen alako airua diruz laguntzeko gaztelagun programan berrikuntzak iragarri ditu Eusko Jaurlaritzak, 7,5 milioi bideratuko dituzte horretarako, pertsona gehiago kezkatu ahalko dute laguntza hori, gainera diru sarrerak gordinak igo dituzte eskatzaileena, eta baita ere eskatzeko gehienezko adina luzatu egin dute, 36 urtera arte, zer iruditzen zaizue? Nik uste dut adinarena ikustekoa zala, nik espero nuen batez ere, ikusten dela gazteria luzatu egin dela, eta batez ere prekarizazioa, gazte prekarioen... Bai, hori, baina dinot bai ikusten dela, jendea gelditzen dela etxean orainik, eta nik uste dut berria ona dela, baina baita ere epe motzeko gauza bat dela, tirita bat dela, eta nik uste dute presioak mugatu beharko direla, etxe bizitza hutzik, etxe bizitza publikoak bihurtu beharko direla, eta hainbat gauzak dauz egiteko, hau baino lehenago, azken finean da guztiontzako eskubide bat, etxe bizitza bat lortzea. Eta beste aldetik, nik uste dute batzutan ez garela konturatzen, baina gazteria bere auzoa uzten baldin badu, elkar bizitza hori mozten du, gero zoaz beste auzo batera, eta nik uste dut hori beba izan du behar dela, eta izan beharko dela postu bat hori zaintzeko, gazteriaren etxe bizitza lortzea, eta gero eskatzen dugun diegu hori umeak eukitzea eta natalitatea eta dana dalakoa, nola egin dezakezu proiektu bat, ez badeko zuetze bat. Ni guztiz ados nago, kontua da ze tresnak erabiltzen ditugu horretarako. Eta lehen aipatu dugu, energiaren prezioa murriztu egin da eta onuradun handienak izango dira enpresak. Eta kasu honetan, etxe bizitzaren edo alokairuen prezioa mugatzen baldin bada onuradun handienak izango litzateke pertsonak. Zergatik kasu honetan ez da posible eta energiaren kasuan bai dela posible ze han enpresak dira interes handienak dauzkatenak. Orduan, proposatu beharko zena da hori, alokairuen prezioak murriztu eta ez justu kontrakoa, merkatu librean utzi gora eta gora eta gora egiten, eta gero laguntzak. Laguntza publikoak, ez jendearen txat, baizik eta jabeen poltsikoren txat, azken finean, ematen diren laguntzak dira alokairuak ordaintzeko. Orduan, beti aurkitzen ditugu tresnen arabera edo enpresak edo jabeak direla interes handiena daukatena. Eta pertsonak geratzen direla gobernuen arabera. Eta gainera betiko gauza, diru laguntza bat lortzeko irizpide batzuk bete behar dituzu eta edonor ezin ditu bete. Eta hor jende asko kanpoan gelditzen da, ez dauz erroldatuta edo ez daukate kontratu bat, eta nik horrek bai kezkatzen nau, azken finean, basuk esaten duzuna, dirua joango da estatutik edo instituzio batetik gazterierentzat eta hor jabeentzat. Orduan, jende batzuk geldituko dira kanpoan. Onuradunak izango dira jabeak. Batez ere, hori, prezioak murrizten ez baldin badira.
Bai, eta batzuk oso azkarrak diren esango dute, jo, baldin badekoz, eta gaina igotzen dizute, nik igoko dizute alokairuen prezioa. Hori da. Ez, gehiago jasotzen baldin baduzu? Bai. Hau da, kate bat. Hala da merkatuaren logika. Eta merkatuaren logika hori apurtu behar da. Eta ikusi dugu energiaren kasuan apurtu daitekeela. Hori egin behar du. Aipatu duzu ez da, muga hain zuzen ere topea 800 eurotan jarri dutela, baxuago dauden alokairuak agian ezan dezaketela, ez daukatuela inolako bermerik ez, edo baldintzarik, igoko dut 800 eurora ez, eta estatuak edo gobernuak ordainduko dit diferentzia ez, berdin du. Eta beste aldean, 800 euroan jarri dutela topea hirigune handietan, baina ikusita merkatua nola dagoen, ez dakit zenbat pertsonak hautatu dezaketen laguntza honetara, ez? Bataz bestekoa oso gertu dagoelako. Bai, dinote egon naiz irakurtzen eta esaten duguna. Gauza bat ona ikusten dudana da hori jaitsi dutela, hori ez zara egon behar erroldatuta urte bat, baizik eta 6 hilabete, eta nik uste dut hortik joan barko dela bidea, baina esaten duguna, beti izan behar da diru laguntza bat, hori jabeek ez erabesteko, baizik eta gazteriak irabazteko, edo behintzat, ez dakit, bere bizimodua hobetzeko edo duina izateko, baina bestea esaten duguna, zenbat jende gelituko den kanpoan. Egia da, baldintzak malgutu egin direla, eta hori ondo dagoela, hori zuk esan duzun moduan, gazteria laguntzeko. Baina, pentsatu behar dugu, ez epe motxera, baizik eta epe ertainera edo epe luzera, eta epe luzera begira, errenten transferentzia poltsiko publikotik, poltsiko pribatuetara, eta jabeen eta dirua daukatenen poltsikora, hori oso kezkagarria da. Energiaz aritu gara lehenengo zatian, elektrizitatea zein zuzen ere, eta aipatzekoa, atzokoan 36 urte bete zirela Txernobil zentral nuklearrean istripua izan zenetik, eta ordutik argi dago zenolako egoera bizitzen ari diren bertan, Udane Arbeok bildu ditu datu guztiak. Gaur 36 urte 1996ko apirilaren 26ko gauean, akats baten ondorioz Ukrainako Txernobilgo zentral nuklearreko erreaktore atomikoetako bat lehertu zen, inoizko hondamendi nuklear zibil handiena eraginez. Hilabeterako zentralaren inguruan 30 kilometroko gunea hustu zuten. Han bizi ziren 130.000 lagun atera zituzten 10 egunean, eta orotara 300.000 pertsonak alde egin behar izan zuten euren etxeetatik. Bestalde ezbeharraren ondorio zenbat lagun hil diren ez dago argi. Nazio Batuen erakundeak egindako ikerketa baten arabera 4.000 dira, 93.000 osterak Greenpeaceen arabera, eta 60.000 Erresuma Batuko ikerlari talde batek egindako azterketak agerian utzi duenez. Nola nahi ere hondamendiak 7 milioi kaltetu eragin zituen, eta kutsatutako ere muan minbizia eta tankerako gaitzen kopurua normala baino askoz ere handiagoa da. Tiroideko minbizi kopurua esaterako 100 biderkatu zen, edota aztertutako Bielorrusiako biztanleriaren erdiak mutazioak ditu odolean. Era berean lurrak eta urak kutsatuta jarraitzen du, eta horrek zailtasun handiak eragiten ditu eguneroko bizimoduan. Horren guztiaren ondorioz inguruko biztanleen artean gaitz mentalek asko egin dute gora. Laino erradiaktiboa gainera Europa gehiena zeharkatu zuen, eta Ukrainaz aparte nagusiki Bielorrusiari eta Errusiari ere eragin zien, 150.000 kilometro karratuko edapen kutsatua izanik. Aintzat hartzekoa bestalde 1986an istripu handi hori gertatu arren Txernobilgo zentrala ez zutela erabat itxi 2000. urtera arte. Zentralean sortu zen arrisku egoera areagotu egin zen, istripuaren ondoren presaka eraiki zen sarkofagoa ez zegoelako behartzen moduan, izan ere 2014 eta 2015 urteetan zati batzuk behera etorri ziren. Erreaktorearen nukleoa urtuta dagoela eta ezin da eraitsi, eta beste sarkofago kolosal bat instalatu du Frantziako Areva konpainiak. Testuinguru honetan hainbat eta hainbat dira energia nuklearra erabiltzari utzi nahi diotenak, eta horretarako jatorri nuklearra duen energiarik ez erabiltzeko deia egiten dutenak.
Horrelako urte hurrenak baliatu behar dira, ez, gertatutakoa gogorarazteko eta gogorarazteko baita ere eta ohartarazteko energia nuklearrak sort ditzakeen ondorio, ez, hain zuzen ere, trantsizio energetikoaren testuinguru batean, non Europar Batasunean badirudien energia nuklearraren aldeko apustuak indartzen ari direla, nola ikusten ari zarete? Zuk aipatutakoan ikuste dut ez dugula ezer ikasten, ez? Olako gertakari baten ostean, orain jendea aipatzen ari da, hori ze behin energiaren presioa igota, hasi zen komentatzen, hori berrio nuklearra erabiltzeko pres zeudela, eta ez transizioaren energetikoaren aldekoak. Eta nik uste dute azken finean saldu digute edo saiatzen ari direna, da esatea nuklearra da berdea. Eta hori ezin dugu onartu, eta nik uste dut argi eta garbi esan behar dela, ez dela bat ere berdea. Azken bolada honetan hori entzuten ari gara, eta horrek bebai kaskatzen nau. Zaila da gizakiaren eskalarekin neurtzea energia nuklearraren ondorio txarrak, ez da? Txernobilgo zentral nuklearraren inguruan kutsatuta jarraituko den eremua 20.000 urte jarraituko da, kutsatuta. Eta orain ikusi ditugu Errusiarko militarrak nola joan diren eta kutsatu dira eta ia 40 urte pasa dira. Orduan, geure ikuspuntotik zaila da ikustea daukan arriskua, baina horren ondorioz eta esan zen hau ez da berriz ere gertatuko, gertatu zen Fukushimarena eta hainbat istripu txikiagoak, ezta? Orduan, orain gaur egun energia berriztagarriak ikusita ez daukatela inolako arrisku, epe luzeko arriskurik, eta eragina badaukate ingurumenean, baina ez geure osasunean. Orduan, pentsatzea energia nuklearra dela irtenbidea eta ez oztopoa oraintxe den moduan, beste kontu gara. Baina, bada esaten duenik ez, biak direla beharrezkoak hemendik aurrera, ez? Alde batetik energia berriztagarriak, baina baita ere energia nuklearra izan ere eramaten dugun bizimodua ezin delako sostengatu soilik energia berriztagarriak sortutako energia kopuruarekin. Horixe da batzuek ematen duten argudioa energia nuklearraren alde egiteko. Naiz eta ez delako mahai gainean jartzen, ez, desaskundea edo energia gutxiago erabiltzea, baizik eta segitzea berdin, ez? Baina daukagun bizimodua ez da sostengarria energia nuklearrarekin ala berarik gabe. Orduan, gaur egun erabiltzen dugun energia kopurua ez da sostengarria. Eta ez da nahikoa planetako biztanle guztientzat guk bezala bizi nahi baldin badute. Orduan, ikuspuntu horretatik, orain arte erabili den energia nuklearra estabilizatzeko argindarraren produkzioa hori egin daiteke adibidez urarekin eta hidraulikoarekin. Orduan, ez da bat ere beharrezkoa epe ertainera begira, justu oraintxe ez ditugu zentral guztiak amatotuko, baina epe motzera egin dezakegu eta Alemanian egingo dute. Orduan, hori da gaur jorratu behar dugun bidea eta ez bestea. Eta aipatu duzu, ez da, gaur egun oraindik ere bertan bizi direnek eta inguruan bizi direnek pairatzen dituztela ondorioak, urte luzez pairatzen jarraituko dutela, eta gainera orain gerra bat ere pairatzen ari direla. Gurutze Intzarbe izan dugu gaurkoan gurean, Txernobil elkarteko kidea da bera, voluntarioa, eta horrela aipatu digu zertan ari diren lanean gaur egun. Oraindik direla bi astera arte ez dugu informaziorik. Badakizue zelan hasi zenean inbazioa, tropak sartu ziren Bielorrusiatik eta gure herriak edo gure umeak daude Txernobil eta Kieven artean. Orduan, komunikazio guztiak apurtu egin ziren eta ez dugu eduki, ez da notiziarik, ez da komunikaziorik, ez da esebez. Orduan, oso zaila izan da, telebistan ikusten ziren herri batzuk, baina gure herriak ezer jakin gabe egon gara eta oso zaila izan da hortik.
momentu latzak igaro dituztela informazio barik, baina dagoeneko 4 autobus kartzea lortu dutela, bertatik ihes egin nahi dutenekin. Horixe da kontatu digutena eta bertan lanean ari direna, izan ere egoera zaurgarriagoan daude bertakoek, ez? Gerra bai, baina baita ere erradiazioa eta gainera lotura zuzena, ez? Euskal Herriarekin, hainbat udantan zehar etorri direlako aur horiek. Bai, bizitza oso gogorra, azken finean denok ezagutzen dugun norbait ekartzen duena mutiko neskatxo bat bere etxera, eta batzuk zalantzetan zeuden, beste batzuk igual adina pasatu denez, umetxo horiek ja gazteak dira, eta zelan bizi izaten ari diren prozesu hau, guda hau, eta nik uste oso kezkagarria dela. Ze umeak bihurtu dira gazteak, eta gazteak dauz borrokan hor. Orduan, kezkatzeko moduan. Kezkagarria bai, baina hunkigarria bebai ikustea nola gertaera edo ezbehar horren ostean sortu diren loturak, elkartasun loturak euskal gizartea eta ukrainiar gizartearen artean, ezta? Eta ikuspuntu horretatik nik pentsatzen dut itxaropentsua dela ikustea elkartasuna gorrotoa baino sendoagoa dela eta bueno, etorkizunari begira pentsa dezakegu gerraren ostean jarraituko duela elkartasun hori eta hori izan behar da geure itxaropena. Horrekin arira nik espero dut precedente bat izango dela, ez bakarrik Ukrainiakin elkartasuna, baizik eta beste herri batzuekin elkartasun hori sortzea eta hori lortzea, elkarbizitza baina mundu maila. Bai. Menzu itxaropentsu honekin amaituko dugu gaurko saioa eta solasaldia, eskerrik asko beste gurekin izateagatik Joserra Becerra eta Laitz Argandoña, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suárez Nakidaren eskutik, ondo izan.